tizakin, zer lurrianin, tizakin, da gero arraixakin. Primera, beste bat, bi, hiru, lau, eta bosgarrena erdixan ero, esatezan, ez da? Primera, segunda, tercera, descanso. Eta ero bestaldetik. Txingorrinean. Txingorrinean. Oin esaten da... Arraixa batzuk egin da, hola. Lustre kaja batekin. Ez du? Baina, primera, solda hori. Eta arraixia topatzen mazaban, kajiak. Lustrian kajia da. Bai. Arrekin topatzen mazaban, arraixia ikutzen mazaban, galduta. Txindurrika. Zera, kuadruak egin da, hiru lau, da gero haundixua, han bueltetxeko. Txindurrikan arraxi ukutu barik, zeiten, txindurrika esaten zen gorri. Lehenengo numero horrela gaula. Da gero, lehenengo numerotik, akojita, da, bigarrenera. Da hola, ankia dugu zula, txindurrika. Txindurrika, eta hankiekin ostikada txokemuten arrexia mogitzen. Arrexia mogitzen batetik bestera, eta haundixia gotezan bat, eta ara erundakoan, ja, ukutu gari lehatzen bazinean, iba itxezin nuen, ondo itxezin nuen. Da arrexia ukutu ezkero, ja, galdu.